izan den horri errepaso bat egingo dugu Mertxe Aizpuruarekin Euskal Herria Bilduren bozeramailea da bera, Espainiako Gorteetan Kongresuan. Aizpurua Andrea, ongi etorri Euskal Telebistara. Mila esker. Abortuaren legea, bihar ministro kontseilua lege proposamen hori onartuko da, eta ez da izan sentsazio daukazuzuk lege honen inguruan, baina komunikabeetan zeri buruz hitz egin den horri begiratuta badirudi lerraura handia badauzka, 16 urtetik gorako emakume dagoeneko abortua egin ala ez beraiek erabaki ahalko dutela gurasoen baimenik gabe adin txikikoak izanatik ere hori dakar lerraura handien artean, baina beste lelako lerrauru batzuei ere begiratu dugu, alegia ea hileko mingarrengatik emakumeek lanera ez joateko baimenik bajarik izan behar duten ala ez, ez? Badirudi eztabaida handiak eta txikiagoak badela, baina txikiei begirazoteari garen horren sentsazioa pixka bauka guzuk. Bueno, izan daiteke, baina egia da emakume askori eragiten dion gai badela. Bai, nik uste erabili izan dela hori pixka bat polemika piztutzeko eta fokoa horretan jarri nahian edo ez. Baina, bueno, ez dakit sortu den polemika horrekin edo eta eramaten dien argudiokin, egia esan ez dakit zergatikan jartzen duten hori zalantzan, ze azken finean esaten danean emakumezkoak izaten duten mina hori oso zail izango dela, mediku batek antzemateko beste dozer gauza esan dezakegu, beste horren beste esan dezakegu, lumbago batekin, esan nahi dut, ez? Orduan ikuste ongi dagoela, eta orain arte ere, eta beste erpin batzuk ere badaude, orain dikan argitu ez dienak, ez, lege horretan, baina ongi etorria izango dela lege hori eta beharrezkoa. Espainia estatu izango da Europako lehenengo estatua aitortzen hileko mingarrengatik baja bat hartu lezakela emakume batek. Horrez esan nahi du, estatu oso aurrerakoi batean bizi garela? Bueno, neurri aurrerakoiak hartzen diala, hainbat ere mutan, eta nik uste horretan eta emakumeari dagokion arloan hori egia dela eta hori aitortu egin behar dela, ez? Gainera, ausardiakin eta nolabait esaten ez, balendriakin egiten diren planteamentuak diela, ez? Erresa da beste baten atzean joatea, baina lehendabiziko pausoa ematea, hainbat gaietan eta legeetan zer esanik ez, kosta egiten den zerbait da, beraz, aurrera pausoak ematen dira, hainbat ere mutan, beste batzuetan ez da hainbeste, ez dago hainbesteineko ausardiarik egia esan. Esaten zen oraindik ere badirela erimutur batzu lotu beharrekoak lege honen baitan, eta horietako bat da, esaterako konpresa, tampoi edo kopen beza, haien gaineko beza, edo bezetik salbuetsita izatea produktu hauek edo gutxinez 110-tik 4 jeistea, bez erabat txikia izatea, ez? Baina oraindik ez da bai da gai da, gobernuaren barruan bertan, ze aterako den honetatik badakizu ezuek? Nik espero dute ondo aterako dela eta zentzuak eskatzen duen bezala, ez? Eta hau bai dela neurri bat beste herrialde batzutan jada aplikatzen dena, hainbat okitan baita ere ia bezik gabe ere eros daiteke, eta nik uste basikoa dela. Zerbait basikoa balin bada hori da, eta izaera horrekin hartu behar dela. Badirudi haziendatik daudela eragozpen handienak, hori horrela izan dedin, baina nik espero dut horrela aintzat hartzea eta azkenian lege hau osotasunean hainbat neurri emakumeen aldekoak izatea. Atrestain auziaz edo handik etorliteken doktrinaz ere hitz egin nahi nuke, Europako giza eskubideen auzitegen nolabait ere esan duelako inkomunikazio aldian abokatua aukeratzeko aukera ez izate horrek eta garai horretan egindako deklarazioak balio gabe direla, epaiketa justu bat ez zela izan ondorioz eta horregatik absolbitu izan da Atristain jauna, ez bera bakarrik, Juan Carlos Iglesias ere absolbitu egin dute pasaren astean bertan. Beraz, badirudi, Europako auzitegitik datorren sententzia horrek baduela nolabaiteko eragina zuzenean orain epaitzen ari diren kasuekiko. Baina zuek hor zeate zabaltzen dela uste duzu, zeate orokor zabaldu litekela beste hainbat auziren inguruan. Jurisprudentzia egiten balin badu lege honek edo arau honek nik uste aplikagarria izan beharko lukela hainbat eta hainbat kasuei, ez? Hemen ez gaitezen engaina, azken urteotan, hamarkadaten, tortura erabili izan da informazioa jasotzeko, hainbat informazioa ateratzeko eta baita ere suntsitzeko pertsonak, ez?
tortura etzan desagertzen eta inkomunikazioa zen, gainera, tortura horrei bidea ematen zion tresnarik importantena, esango nuke. Inkomunikaziopean, hainbat eta hainbat deklarazio lortu ziren, torturapean ere bai, eta sententzia honek nolabait gauzak bere puntuan jartzera datorrez. Ez dakit Espainiako tribunalak zer egingo duten, egin beharko luketena bai, aplikatu hori eta eskatzen balin bada, eskatu den bezala, zein bat kasuia eskatu dira berriro errebisatzeko eta honen baitan rebisioa egitera, neurriak hartzea eta neurria beharko ziren izatea, honen jarraipena egingo dutenak. Errebisiorako kasuetako bat Iratxe Sortzabalena da, berreki 24 urte eta erdira zigortu dute, eta berak, bere epaiketan kontatu zuen, torturapean nola egin zituen bere deklarazioak, ezta? Kontua da, orain epaitzen ari diren auzikiko, eta bi adibide ekarri ditugu, badiru dela, dagoeneko indarren dagoen zerbait dela, baina dagoeneko epaitu diren auzi horiek guztiekiko, zuek ze itxaropen daukazue, hori hor gauza aldatuko ote den. Sortzabalena, lehenengoa, auzitegi gorenak berak, agian errebisatuko duen kasu izango da, ez? Baina hortik ze etorri liteke? Bueno, etorri daitekena da, nolabait justizi minimo bat egitea, justiziarik ezean egon den hainbat kasutan, ez? Hori etorri daiteke. Zer gertatuko den, ez dakit, ez naiz ausartzen esatera, baino hori beharko luke gertatu. Presoen hurbilketa gertatu dira, presoi buruz ari garen honetan Sánchezen gobernuarekin gertatu dira, baina etxeratek asteburu honetan egin duen agerraldian esaten zuten behintzat, edo kritikatzen zuten legedia arrunta etzaiela aplikatzen etako presoi. Ze esaten dizuzuei honen inguruan Espainiako gobernuak, harreman zuzena daukazue gai honetan, eta hurbilketen gaian zuen agendan lehenengoetakoa izan den honetan. Gai honen inguruan, eta etxeratek datuak ematen zituen, 100 gorari baimenak ukatzen zaizkiola oraindik, 3. graduan egon ahalko luketen arren, edo 85 preso hurbiltzeko falta direla oraindik. Zuei Espainiako gobernuak honen inguruan ze esaten dizue? Bueno, berai iruditzen zaie gauzak ondo egiten ari direla, eta gainera erritmo onarekin, nola baita esateko, guri eta ez guri, eozeinek ikusiko luke gauzak oso mantxo doazela, ez, eta tantaka eta erritmo bakan batean doazela. Salbuespen egoera batean daude, egia da, eta hori baino gehiago, gainera, 10 urte bada, eta kutsi zituela armak eta bere jarduna ere eta desagertu egin zela hemendik. Orduan, hainbat momentutan, talde parlamentario batzuk eskuinekoak batez ere erabiltzen balin badute eta existituko balitz bezala, badirudi ere beste zenbait momentutan presoek ere gauza bera egiten dula, ze bestela ez da ulertzen. Preso hauek ja hurbilduta egon beharko luteke eta hainbat preso kalean egon beharko luteke prozedura arrunta aplikatuko balitzaie. Eta hori da, daukagun egoera. Beraz, mantxo doa, oso mantxo, eta oraindik preso asko daude, salbuespen egoera horretan. Preso eta beren senitartekoek. Eta hor konpromiso zehatzik ez duzu ikusten epe laburrean? Ikusten ari garena da, egiten ari direna pixkanaka, eta bueno, izango da ere efekto simpatia horretan, ez? Bueno, gauzak aurrera joaten dian nala, nahiko logikoagoa ikusten da, eta behintzat esango nuke hainbeste iskanbilarik ez duela sortzen, ez? Egia da, aitortu behar da, hasierako edo hilabete luze batzutako edo urte, o 2 urteko neurri horiek, eman diren neurri horiek hasieran behintzat izugarrizko iskanbila sortzen zutela, nahita eskuinaren aldetik, ez? Bueno. Pegasus espioitza auzia, horri buruz ere asko luze eta zabalitz egin da, hilabete beteko da, jakintzenetik, egun asko falta horretarako, eta Sánchezen presidentearen agerraldi bat ere espero da, behiatzaren 25. aste horretarako, esan zen betza, 25, 26 izan zitekela, ez? Nola daude gauzak orain? Bueno, inpas batean, nik uste gobernuak hartu zuen erabaki horrekin zeneiko zuzendaria albo batetara edo CSA eraginez,
nik ez dakite gauzak baretu dian, egia da gero eta gauzak gehiago etortzen zaizkigula, arrapalan etortzen direla, eta horrela azken urteotako edo azken hilabeteotako errutina hoixe da, bat etortzen da, eta beste gauza bat handiagoa, eta dana hankasgora jartzen du, ez? Baina nire iritziz, Pegasus kasuarekin gertatutakoak ez da hain errexi xilduko, guke arakatzeko, guztia arakatzeko batzorde bat beharrezkoa ikusten dugu, beste alderdi batzuk ere bai, eta nik uste gobernuak zerbait egin behar dula, naiz eta zesea gauza bada, baino beste pauso batzuk eman behar ditu, eta batez ere, serio hartu behar du gaia. Ze nik hori leporatzen diote gobernuari, ez hartzea serio, hartu du oso serio bai beraiei egindako entzuketak, baina politikoei, independentistei egin zaiena, ez dute nunbait serio hartu edo behintzat beraien adierazpenetan etzan hori isladatzen. Ikerketa batzorderik esaterako, ez da egongo, hori dagoeneko erabakita daukate, ikerketa batzorderik ez dela egongo, baina esaterako Pere Aragonesek Generalitateko presidenteak bere espioitza kasu konkretuari begira eskatu zuen dokumentua desklasifikatu egin behar direla. Eta jakin nahi zuela berak epaileak zertarako baimena eman zuen, edo zergatik eman zuen baimena bera espiatzeko artean oraindik Generalitateko presidente etzenean, ez? Hori izan liteke lehenengo pauso bat, dokumentu hori guztia desklasifikatzea, hori hasiera hon balitzateke ikerketa batzorderik egongo ez denez hori gutxienez egitea? Dudigabe, ikusin behar da eta zer den eta zer esaten duten eta zeren baitan hartu zuten horrelako erabaki larria. Beste hainbat galdera ere badaude oraindik gobernuak erantzun ez ditunak, ez? Eta da, beste 78 horraino iritsi arte, beste horiekin ze gertatzen da, zergatik zelatatu zituzten, ez? Bolañosek esan zuen, kanpoko espioitzare egon zela. Bai, baina, zer ulertzen da kanpokotzat, hori da beste galderetako bat, kanpokoa da beste estatu batek egin duen espioitza bat, edo kanpokoa da estatuaren edo gobernuaren kontroletik kanpo dagoen beste erakunderen batek, estolderia bezala ditzen dugun horrek, egindako espioitza, zuzisusmo daukazu? Jai egun horretan egindako deklarazio horiek nik uste oso ondo neurtuta zeudela eta espreski horrela aditzera eman zutela, nola baite, igual, kanpoko hori atzerriko norbaitek egin zuela adierazi nahi batean despistatzeko agian, edo bietara usteko, ez dakit. Ez dakit, baino egia da joku horretan denbora guztian ibili direla, ez? Eta hemen kuestioa dela azkenian argipenik ez dagoela. Eta hori da, behar dena, argitu alden neurrian, ze badakigu inoiz ez dugula jakingo dana erabat argia ez dela izango, baina ezinezkoa dena da gobernuak horrelako estaltzeko joera hori eukitzea eta mantentzea, eta hemen arakatze batzorderik ez da egongo eta kuriosoa da, baino Europan bai. Hau da, eta gai honi buruz, azkenean Europak eskatuko du dokumentazioa Espainiari, eta Espainian ez da ikertuko, Katalunian ere ireki da, beste batzorde bat, ikertzeko batzorde bat. Ez dakit, baino gai hauek eta joera eta jarrera hauek gauza planteamentu absurdo batzutara eramaten gaituzte. Ez dakit larritasunaren rankinik egin hoteliteken, baina auzionetan zer da larriagoa, ala esan baldin maliteke. Proiektu independentistei zilegitasunik ematen etzaiela, ze espiatzeko adinako arrazoi badira, proiektu independentistak Espainiar Estatuaren barruan, demokraziaren bidetik joan da ere espiatu litezke. Ala, segurtasunean arrakalak egon litezkela, ez? Independentistez harago badaudelako gobernuaren kide direnak ere zelatatuak, espiatuak izan direnak, eta hori norbaitek izan dela ere ez duelako kontrolatzen jakin, ez? Zer da larriagoa bi gauzetan? Komunikazio segurtasuna, ala proiektu independentistak zilegi izatean. Norbaitek ulertze ez direla zilegi. Segun eta zein den zure interesa gauza bat edo bestea esango dezu, ez gobernuak esango du gobernuari espiatzea larria dela, Europa mailan eta diplomazia mailan ere oso larritzat ikusten den zerbait da eta bistan da horrela dela, baina independentismoa espiatu izana independentista izateagatik, horrek ere eskubide aldetik larritasun handikoa da. Biak, nik parekatuko nituzke eta ahaztu ezin duguna da Pegasus
Pegasusen erabilerak berak suposatzen duena. Oso invasiboa den zerbait da, beste batzuk ez bestela, ez hainbeste, eta hemen deno dakigu espiatuak izan garela, herri honetan ez gara harrituko gaur egun, horrek ez dio kentzen larritasuna guztiari, baina Pegasus erabiltzea, baina da, beste maila batetara eramaten gaitu, ez? Zuk eskatu duzu zure sakelekoa mesedez begiratzeko infektatua ote dagoen Pegasusekin? Ez, egia da parlamentuak, Meritxell Batetek eskaini zuen diputatu guztiei arakatze hori egin alizatean nahi balin bagenun. Esan ziguten ere, bertako zerbitzuak bakarrikan identifikatu dezaketela momentuan infektatuta badago. Noizbait aldez aurretik infektatuta egon bada, hori ezin dutela detektatu aurreagokoak. Hori kriptografia zerbitzuak zeneikoak egin dezakela. Baina, zuk ez erabaki duzu zergatik? Ez dut erabaki oraindik, ze oraindik ez digute bidea eman ze prozedura izango den, eta bar, oraindik ez dugu erabaki. Irekita zaude, zure sakeleko guztera esan diezazuten Pegasusik baden ala ez? Hombre, ez dakita dena da, kriptografia zerbitzu horretara zeneiren zerbitzu horretara eramango nuken. Bueno, nahiko, ez dakit, ez? Lotura zuzena da, ez? Eta zeneik espiatu bazaitu, zeneira bertara eramatea mugikorra arakatzea, pues, bada bitxikeri xamar. Jaten ez diezula eman nahi alegia. Edozen kasutan, gertatutakoa ikertzea zari gara, eta ari konponbidea jartzea da kontu batez, baina inor bermerik eman lezake, edo eman dizute zuri berriz gertatuko ez dela, ze horri buruz ere hitz egin beharko da, ez? Ez baldin badago ondo gertatu dena, nola konpondu dezakegu, eta bermerik bada gertatuko ez dela? Argia, politikaria, komunikazioen segurtasuna behar duten personak, herri ordezkariak, seguru daude? Ba ez, baina, nik uste hemen ez dagoela inor seguru, Kazetariak beak ere, eta honetan ikusi dana da, abokatuak ere izan direla, zelatatuak, eta Pegasusa erabili barin badutain bat, larritasuna handikoa da ere abokatu bati, eta kazetari bati, arakatzea eta jarraitzea, ez? Prozesua epaiketa, Kataluniako epaiketa zen egun haietan omen da prensan ikusi dugunez Gonzalo Boye abokatuari egindako segimentua, karo, horrek dana kolokan jartzen du, hau da, defentsarako estrategia zer egin zuten, horrek oso egoera larri batetara eramaten gaitu. Ez da bakarrikan politikoa jarraitu dituztela. Erkoreka sailburuak ere, segurtasun sailburuak eta lehendakari ordeak pasaden asteazkenean gauza bat interesgarria esan zigun, eta berak Madrilen ere, gainera, esperientzia baduenez, gustora jakingo lukela epaileek espioitza horren muga non jarri zituzten. Ze ohituak gaudela, edo beste garai batzuetan ohituak egon gintezkela, telefonozko entzuketak egitera, baina gaur egun sakeleko telefono baten sartzea hori baino harago doan zerbait dela. Eta epaileak hori zote zuen mugatuko, elkarrezketak entzun bakarrik, edo elkarrezketak entzun eta WhatsAppak ikusi bakarrik, edo noraino iristen duten argazkiak ere bai, bideoak ere bai, noraino, ez? Horren inguruan inor galderarik egingo du? Egingo duzu zuek horren inguruan galderarik? Klaro, guk esaten dugunean ikerketa batzorde bat behar dela, gauza guzti horietaz hitz egiteko planteatzen dugu. Eta ez hori bakarrik, Pegasusekin egin balin badia ikerketa horiek, gero nora joan dira, nun geratu dira, kopia hori. Ze beste nodo hori Israelen egon daiteke. Handik pasako litzateke gero informazioa, baina ze gertatzen da bideo horretan hartutako informazio guztioekin. Horrekin ez, non dago. Hainbat galdera daude, eta egia bada pixka bat kezka, ez? Kezkarekin bizi diala gauza guzti hauek. Berriz ere itzulita parlamentuko aktivitatera, ez? Lan erreformak aitortu ez zituen, hainbat eskubideren inguruan zuen lege proposamen bat erregistratu berri duzu, BNG-arekin eta Esquerra Republikanarekin. Baina orain, lan erreforma onartu berritan, zuek eskatzen duzuenak, ze bide egin lezakela uste duzue, iaia hauteskundeak ate joka dauden honetan? Bueno, egin daiteke, gauzak azkar egin daitezke, eta nik uste dut
lan ministeritzak gauzak ondo egin nahi baditu beharrezkoa izango dula horrelako neurriak jartzea, ez? Bere garaian ezezkoa bozkatu genuen, ze iruditzen zitzaigun hori zela gure jarrerarik zuzenena eta hori zela egin beharrekoa, ez? Horrela hitza eman genuen eta horrela egin genuen. Batez ere faltazialako hainbat eta hainbat atal, nolabait desitxuratu egiten zutena, orain arte promesa bat izan zena, ez? Ordura arte promesa bat izan zenari. Despidoak, adibidez, oso merke daude eta egia da lan merkatuan gauza batzuk hobetu egin direla, orain kontratu gehienak dira finkoak, baino ez da horrekin prekarietatea ez da bukatzen, ez? Finkoak dira, baino asko eta asko dira jornada erdikoak, partzialak. Orduan, gauza batzuk ondo eta hobetu egin dira, baino gauza asko falta dira oraindikan, eta adibidez despidoena, eta beste hainbat gauza hor planteatu ditugunak, eta nolabait esateko beste aukera bat ematen diogu gobernu honi gauzak ondo egin dezan. Beste, despidoen garestitzeaz, kaleretzen garestitzeaz gain, lan erregulazio espedienteen edo kaleratze kolektiboetan ere, lehen bazen figura bat berreskuratzeko eskatzen duzu, baimen administratibo bat egon dadin. Kontua da, Yolanda Díaz ministroak berak baduela asmoa lan eskubide hauetan sakontzekoa. Ez dakik ze asti daukan horretarako, eta hori agian da galderarik handienetakoa, ez? Baina bekadunen estatutuari buruz hitz egin nahi du, etxeko langileen legediare berritu nahi du, batzuek bekadunen soldatak eta oporrak izan ditzaten, etxeko langileek langabeziarako eskubideare izan dezaten, gutxieneko errentaren gaiare beti agertzen da hor, lan jardunaldiare murriztekoa edo malgutasun handiagoa ematekoa kontziliazioari begira, gai hori guztian mai gainean daude. Zuen gaiak ere, nolabait ere, legea aldatzeko bide honetan sartu nahi dituzue, ala, bestela kontu hauetarako astirik izango da? Ministroak berak plazaratuko dituenez izango da astirik? Bueno, ez bada asten inoiz ez du astirik ematen, ez? Egia da, nola baia, urtebete eta erdi geratzen dela legegintzaldia bukatzeko, dana bere aurre ikusitakoa betetzen bada, baina gauzak ez dira egingo, orain ez bada asten, ez da egingo, beraz, bultzada bat behar duela, uste dugu, eta bultzada hori gu emateko prest daude, eta hori da, egin behar duguna. Eta Europa muga jartzen baldin baditu, ze aurrekoan ere? Bueno, Europaren... Gauza asko ez zutela aurre egin, Europa muga jarri zituelako. Europa askotan erabiltzen da, aitzakia bezala, hainbat gauza egin ez zahal izateko. Hori egia da, eta askotan ikusi dugu. Orduan, Europa jartzen ditu muga batzuk, hainbat baldintza eta hainbat aldagai ere sartzen ditu erdian, baina ez da egia esaten duten guztia. Gauzak egin daitezke eta Europa saiestu daiteke zenbait momentutan, eta beste herrialdetan egiten da gainera. Esaia zuzen bat hitz egin diren Madrilen eta Gortetan Espainiako errege emerituari Juan Carlos Lehenengoari buruz, badirudi, Espainiara itzuliko dela, ez duela gauzirik zabalik, horrek ez du esan nahi, irregulartasunik egon ez denik, bere bortxa ezintasuna edo preskripzio kontuak etarteko, baina ez du gauzirik zabalik, eta Espainiara itzultzeko asmoa bintzat baduela, bere semeari, Felipe Seigarrenari ere esan diola dagoeneko. Ez den da Madrilen horren inguran, edo inori, kako txartan, inporta zaio, Espainiako errege emeritua oso gutxi hitz egiten dugu, egia da. Horretaz, eta gutxitan aipatzen dute, eta bere garaian eskandalua sortu zanean, eta baina orain da beste gauza bat horrela eta estali egin dena, beste hainbat bezala, ez? Ze, espainolen artean, espainolena den espainolau, pues hor daukagu, ez? Hor daukagu, eta gainera, danak berdinak garela esaten duen konstituzio horri, ez dakit, aurre eginez edo kontra eginez, ez? Azken finean, irregulartasunak egin direla, irregulartasunak, baino geixio esango nuke izan direla, eta bueno, beti bezala, ez? Hemen, bi neurri daudela, eta errege emerituari aplikatzen zaiona, laxoena dela, lasaiena, eta bere onurarako aplikatzen dela, ez? Bueno, lotsa gabekeri bat, etorriko da, ez dio dana normaltasun horretan, eta gainera suposatzen dut komunikabideetan eta irakurri beharko dugula kanpetxanoa errege hori gauza guzti horiek zaten dizkian. Esan dugu, urte terdi Espainiako Gortetan legealdia bukatzeko, baina urte bete barru udal eta foru hauteskundeak ere badira.
Zure maletatxoa prestatzen ari zara Euskal Herrera itzultzeko, ala Espainiako gortean jarraitzeko asmoa daukazu. Ezpura, Andrea, hemen hautagai bila ere badabiltza, bereziki Gipuzkoan eta zuen alderdian lehia estua egongo dela esaten dutelako, inkestek bai bintzat, eta diputaziorako hauteskundetaran, edo diputatu nagusietarako hauteskundetan bai bintzat. Gipuzkoan seguru daudela hautagai izugarri asko ze hobeto prestatuta, ni baino, eta nik uste arazo izango dela aukeratzea zein eraman. Ze aukera asko dago, eta nik uste nik ezagutzen dudan jendea, benetan arduratsua da eta gauzak zuzen egiten dituen horietakoa, eta nik uste instituzioetan hori beharrezkoa dela, hori dela behar dena, beste gauza batzu baino gehiago. Zuraterik ez zaio orduan, orain? Ez, ni nahiko lanak baditut nire maletarekin astero junda etorri Madrilera. Bai, nahikoa da etorrekin. Tira, bihar, beste elkarreztatu da, Xabier Ortueta izango da, bera makina herramienta ekoizten elkarteko zuzendari nagusia da, eta Ortueta jaunarentzat galera bat eskatuko ez bukatzeko. Bai, begira, makina herramientan izan gara aintzindariak eta herri hau beti aurrera pausak eman dituena, ez dakite ekonomia dagoen bezala, eragina izango duen, bueno, badakit baietz, baina ze buelta eman dezaiok egun bere ikuspegitik ikusita, norabait ere jarraitzeko aurrekariak izaten edo lehentasun maila hori mantentzen Euskal Herria. Alaxe galdetuko dugu bihar Ortueta jaunari hori izango da galderetako bat, eta hortik ere tirakak gehiago aterako dira. Mertxe Aizpure Euskal Herria Bilduren diputatua bozera maila, Espainiako gortetan, estimatu Euskal Telebistara etorri izan. Eskerrik asko. Plazerra izan da, mila esker. Amarra jo horri jaun Andreok, saioan.